Gauz ja Manhattanen, bigarren eguna, gaur ez da euririk, zozer gozaltzera, eta goiez Manhattanetik ibiltzera. Gauz saltzera! Gauz hain Broadwayen, eta topatzen dugu zen zapatia batzuk bitzaz nirentzako. Eta nik beha jerositxoaz bakeruak eta dana, así que arre caña. Galdute gabi. Bat bera bez jakon guzteta. Así que, eso ez. Biatuko beste den da baten, jarritzen dugu. Bitxu zatu gani iratzien, hemen, Brooklyneko oso bixe. Orainko downtownera, ia topatzen dugun Wall Street. Muchísima gente, se nahi potok ikutzen. Gita zanua ja, pikutara doien. La tentación era la tentación. Ikusi egun mundu guzti hamburguesa jaten eta no podíamos ser menos. Kriston hamburguesia. Bueno, lau denda hostien eta baskaldu hostien, itxasnek azkenien, lortu dau zapatiak erostu. Son perfectas. Ara, tainera kutsiko dut zidaz. Beraz ingo ez hotelera eta goiez probatzera ia zelan doiezen, así que apur bat korrika itxera hori. Tamen gabitzea, itxasne zapatia berritza probatzen. Behitu, gardi. Oso guapo egia. Ikustu zahatzeko biztak? Kristonak, Eta horren me bai? Bueno, oin korrikain hostien goiez afaltzera, eta goiez afaltzera atxokun ginen leku bardinera.